Cocha.info. Amnistiaren alde, zigortuen alde, guere haiekin bat zigorpean gaude, ez dugu izaterik aske haiek gabe, haiekin askatuko bait gara gu ere. Euskal Herriaren alde borrokatzeko autu hartzean, bide hau luzea, korapilatxua, mingarria eta batez ere sakrifikatu izanen zela jakin arren, aurrera jarraitzea erabaki zen. Ondorioak soberan ezagutzen dituzue. Deportazioak, erailketak, klandestinitatea, ieslari bezala bizitzea, atxiloketak, torturak, espetxea, salbospen egoerak, bidaia amaigabeak, eta bukaerarik ez duen zerrenda luze bat. Zuetako askok errealitatea bizi izan duzue, eta asko dira oraindik ere egoera hau bizitzen ari direnak. Hala ere, hamarkada guzti hauetan gorriak eta bi ikusi eta gero, gaur egungo basakerietara ohituak gaudela pentsatu genezake, baina ez. Maietzaren amaikatik hasita, egun beltzak izan genituen berriz auzoan. Preso baten muturreko borroka, patxiren bizitzaren benetako atzera kontua. Egoera horren erdian, burura datozen erailketa guztiak. Eta esatea, gogorra bada erai, gertatu zitekena. Ezin ditugulako ahaztu espetxe barruan eta kanpoan eraildako militanteak. Ez da dispertsioa bezalako asmakizunak erail dituen eta oraindik ere erail ditzazkeen senide eta lagunak ere. Ilabete hauetan dena den bi ondorio atera ditzazkegu. Batetik, preso, ieslari eta deportatuen gaia benetan konpontzeko estatuek ez dutela inolako borondaterik. Eta bestetik, espetxeetan aspalditik bizi den alarma egoeraren aurrean, herri honek ez dituela bere militanteak bakarrik utziko. Azken hilabeteetan, patxi izan da, baina bihar beste preso politikoren bat izan daiteke. Estatu espainol zein frantsesen menpe dauden bitartean, haien eskuetan daudelako. Horregatik, naiz eta elkartasun keinuek oraindik debekuak eta erasoak jasaten dituzten, ezin ditugu hauek auspotzeari utzi. Auzo honek urte asko daramatzalako eta horretan jarraitu behar duelako. Gaur eta hemen auzoko kolektiboetako kideok lekuko hartu nahi dugu. Kilometro askotara daudenen eta astero kilometro horiek egiten dituzuenon lekukoa hain zuzen ere. Espetxe ezberdinetako zuzendariek, bertako medikuek eta hainbat kartzelariek presoekiko duten jarrera aldakorraren amaiera eskatzeko. Preso gaixoak eta adinekoak etxeratzeko. Espetxe zigorren hiru laurdenak bete dituzten presoen askatasuna eskatzeko eta bereziki euskal preso politikoen herriratzea eskatzeko. Auzoan egoran arte, gurea izan dadila lekukoa. Amnistiaren demagaraipen eguna lortzerarika.